guztiak bat datoz helburu batekin, egia, justizia eta erreparazioa. Eta, hau datorkigu gaur, irailaren 27, gaur duela 43 urte, Francoren aginduz azken fusilamenduak izan ziren, Ramon García Sanz, Jose Humberto Baena, Jose Luis Sánchez Bravo, Ángel Otaiga Etxeberria eta Jon Paredes Marotas Txiki. Laster 43 urte ere izango dira Franco ean hil zenetik, eta udal honek lan handia egin du 1926ko estatu kolpearen ondorengoen inguruan memoria berreskuratzen. Proposatzaileak berak esan du, continuar avanzando, lana egin da, baina dudari gabe, 1978ko erreformak oraindikan bere pisua badu. Etzen egon ustegabeko demokratazio prozesu bat. Lo explica muy bien una película que se estrenó ayer, Vitoria 3 de marzo. Dice un personaje de la película, y me temo que no es ficción, cambiaremos solo algunas cosas para que nada cambie. Y aquello se cerró como se cerró, y de aquellos polvos estos lodos, pues efectivamente queda mucho por hacer. Y en aras a la verdad, a la justicia y a la reparación de las víctimas del franquismo, pues todo lo que avancemos será poco. Por eso votaremos que sí a la propuesta que se ha traído. Y si queremos hacer una pequeña aportación, aunque no se pueden hacer enmiendas, respecto al punto número 2. Bigarren puntuan, urguleko estatua dela eta, ondo ikusten dugu eztabaidatzea eta horren inguruko iritzi zehatza jasotzea herritarrengandik. Baina noski, suposatzen dugu hori egingo dela baita ere bi kontu eginda. Batetik, partaidetza prozesu horretan memoria historikoaren kontseiluaren parte hartze aktiboa, prozesu guztian, iruditzen zaigu ezinbestekoa hori egingo dela. Eta bestetik, erabakiak hartzeko behar den informazio eta dokumentazio guztia nolabait helarazi egingo zaiela herritarrei uler dezaten, jakin dezaten, eduki ditzaten, baina bardura guztiak, informazio guztiak, eta gero norberak har dezala nahi duen erabakia, baino informazio guztia edukita bestela iritziak ematea ere zaila egite da. Azkenian, informazioa poterea da ere, bai, eta hoxe besterik ez.